baina pentsamentu horrek nigan beti sortarazten ditzalantza. Denak herrietara bilduaz, auzo eta herri txikiak ustuaz, Euskal Herriaren nortasuna ez ote doa galduaz. Gure izate adingabeko maitale, aiton da monen usta, oraingoen ondare. Gure izate etorkizune kolore, lehenbazen eta gaur bada izan da dingerore. Herri txikietako kaleak, sarri ume jostariz beteak, bati bihotza poztu oi dio, oiek era hortan ikusteak. Aiton amonak pasioan, biak bestearen anparuan, lasaitasun hau ezan da galtzen, irira joan dakuan. Gure izate adingabeko maitale, aiton da monen usta, oraingoen ondare. Gure izate etorkizune kolore, lehenbazen eta gaur bada izan da dingerore. Artean dagon giroa, lotura handikoa eta beroa, horian ezberdineko jendea, orainaldia eta geroa. Ez da giroa ere ezberdina, ez da hirikoaren berdina, herritarrek elkarlanarekin, herritarrentzat egina. Gure izate adingabeko maitale, aiton da monen usta, oraingoen ondare. Gure izate etorkizune kolore, lehenbazen eta gaur bada izan da dingerore. Hauen panorama, etorkizuna edo irakana, gizarte hontan bizirauteko, bakoitzak egin behar dun lana. Zunean denak berezi, inorrezin gentzake berezi, ertaz berritzeko bultzada bat, ez ote dute berezi. Gure izate adingabeko maitale, aiton da monen usta, oraingoen ondare. Gure izate etorkizune kolore, lehenbazen eta gaur bada izan da dingerore. Gure izate adingabeko maitale, aiton da monen usta, oraingoen ondare. Gure izate etorkizune kolore, zer da Euskaldun herria, herri txikirik gabe.
Bueno, eskerrik asko eta beste bat arte. Aio, Martina! Txalo bero bat Laja eta Lutxurdio eta beste bikote da nahi bebai. Gaba edarra izen da eta bikotek euren biherrak amaitxu da bezia. Epaimaixan iritzixan zain gatzi bestek jaku geratzen oin. Eta badakizu olako txapelketa bat antolatzeko laguntza danak eskertzen dizela. Eta bideo hontan hainbat laguntzaile eukida bezala txapelketa honek. Oin eskertzeko aprobetxauko genduke. Tartien hitza, Amaika Barri, Bizkaia Irratia, Arrate Irratia eta Txoko Musikala komunikabideek. Eta baitxe Euskal Herriko Trikitisa Elkarti eta Bizkaiko Foru Aldundixe. Eta zelan ez, gaurko egunan antolatzaile izen dizen jai batzordi eta Markina Xemengo udalak ipini daben alegin. Eta hemen gau esenez eta Carmengo jaixek be azteko puntun dau esenez, esango gu bai bixer eta batez be guenetik astelenera bitxartin egitarau bete-bete bat egongo dala, eta danok ongi etorrixek izango zarela bertan nahi izen ezkero. Eta, epaima izan erabak izan zain gelitzuko ga bitxartien.